baina egin sartu intzuan UGT-ra, baina ja ideologia batekin, ez dok, eta argizak, asamblearioa, autonomia, eta baina baita ere, nolabait, militantzia politiko bat duelako eta planteamendu ideologiko zehatz batzuk troskismoarena. Eta troskismo horretan, ze bizitza politiko jarraitu zen bitartien. Eta lehoko izen zin, nik uste joat, minozen itzi dugula eta troskismoaren autua egiten duanean. Eta gero hortik, sartu intzuan, EDC ditzen zen, Liga Komunista da. Baina gero jarraitu guan hor bilakera bat, ez da? Bai, EDC eta LFR batu zozen, eta LKI. Ordu militantzia zuan, LKI... Biak ziren Liga Komunista eta Liga Komunista Revoluzionaria, biak troskista. Biak batu zozen, eta bat egin zuan, horre bat egin zuan, gero. Urte batzuk gobi egon zozen, orduen, bat ez de LC, eta LC, bata sindikatu mailan komisioen sobreat egin zuan, eta gu sindikatu mailan UGT. Hori zuan, eta gero bie bat egin zanien, hori troskistentzat ez zoan izaten problema, organismo desberdinetan edo egotea ze eurek nahi zuten norabait barrutik lan egin ja eratutako erakundetan. Orduen, hor barruen indefentzio la unidad sindical, la sindical o unidad de acción sindical. Bere gota formazioen, langile movimentu baten, langile movimentu baten, bere eskakizun espezifikoek planteatzen. Hor argi da, langile movimentuen azkematen, nora hogan, aurrera, ikustegi bat zabaltzea ikusten duk, bordokolak kapitalismo bat. Horra interes batzuk, de acumulación de dinero, ditue, eta bere objektibuek kapitalismoen beste batzuk ditzela, ez langileen behar izenak azetu, langileen borrokatu dutzeko. Especifikamente hortik, partida politiko batek pestera bateko planteamentu dituzak. Beste planteamentu batzuk horrezak. Bai kultura maila, bai bere amnestoa argi dago, politikan dago, hau da independentzia eskatzen da, ez da eskatzen, nola egiten da revoluzioa estatu maila, edo beste maila, beste planteamentu ditu. Langile movimentuen, lehenengotaren bierra dut, errespetue, leko guztietan moduen errespetue, bere arazoa eruteko. Horrek arazoa, arruda duen politikamente, arazoa, ipintu zenien, beste interes batzun gehi, hori horrela argi da, beste hor da arazoa. Guk UGT sartu genien, sartu bat, egin den kartel bat euskeraz, Bilbo Permisiones. Guk egin den traductor bat euskeraz, zeka, arregazte ditik, baitezbe, Euskal Herriko sentimento hori, hau da, ondino, nik etxoa zaten independentzia planteatzu genden, eta, nola doazen pausua, ez da? Orden, zoan defendidu kultura, ikastola, beste, geure nortasune, geure zera, ez da? Eta orden, nortasune badego, eskeldun moruen, sentitzen maz, eta UGT barroen, hori burrukatzen dugu. UGT barroen burrukatzen dugu, baita feminismoa. Hau da, andrak eta gaur egunien, kabizika berra egiten, atzeko gauzaki. Baina orduan, orduan feminismoen eitzen zan moruen da garrotzen da moruen diferente dut, ez da? Baina orduan, horrek sindikatu baina, bebai landu gehiagoa zen, ez da? Baina beste, partidutan partidistaz, hori argi da. Ni momentu baten iztetxu bat hori. Gerretxua, iztetxua, ez da? Zatean, batiaz, horreneko aliago baz, hala zuek esfortzu ideologiko bat egin zeduten, ez bakarrik troskistak momentu batetan batu egin zineten baita ere organizazio politiko baten Euskadiko Movimiento Komunistarekin, ez da? Bai, gero errekatik, bai. Ja nik ordureko justo, ja horretxekin legei ja etxinetxo.